Zinema interaktiboa ikuslearen parte hartzea ahalbidetzen duen ikusentzunezko kontakizuna da. Horrela, istorioaren garapena ezberdina da ikusle bakoitzarentzat. Eta ezberdina da ere, istorio horrek ikuslearengan duen eragina. Azter ditzagun orain, funtsezko ezaugarriak. But by the participants who were able to use their own remote switch to choose what they wanted to see or to... Obra ireki izeneko teorian oinarritzen da. Umberto Eco idazle eta filosofoak 60. hamarkadan proposaturiko kontzeptua. Osorik ez dagoen kontakizuna definitzen du. Partzialki bukatua dagoena. Eta zentzu horretan irakurle edo ikusleak lan hori biribiltzen du. Esanaiaren eraikuntzan parte aktiboa hartuz. Here we are in the communications revolution and people have never been more alienated. Denborarekin interakzio maila sakontasuna hartzen joan da. Hasiera batean hil edo biziko erabakiak ziren. Hau da, erabaki ona hartzen bazen, protagonistak bizirik jarraitzen zuen. Geroago ordea, erabaki hauek inplikazio moral eta etikoak izatera iritsi dira. Ikuslearen psikean eta autopertzepzioan eragina izatea bilatuz. And what's on those channels, you might ask? Jack Beener. Jack's just a modern guy looking for a little fun and romance. What he doesn't know is that he's dressed completely wrong for the... Egitura narratiboa erabaki zuhaitzetan oinarritzen da. Beraz, hartzen den erabakia behin betikoa da, eta ez dago atzera egiterik. Gainera, erabaki bakoitzak hainbat erabaki adar berri irekitzen ditu. Bideojokoetan edo aukeratu zure abentura eleberrietan gertatzen den bezalaxe. Well, you can't be a great writer. You're always flicking backwards and forwards in that. No, it's a choose your own adventure book. Huh? You decide what your character does. Historian zehar, zinema interaktiboak euskarri desberdinak erabili ditu. Zinema aretoak, arcade makinak, VHS bideoak, laser diskak, CD-ROMak edo streaming plataformak esate baterako. Oh, please, please. You better come in. Mr. Novak! Mr. Novak! Zinema aretoan egindako lehen esperientzia interaktiboa izan zen. Horretarako, aretoko besaulkiek bi botoi zituzten, A edo B aukera alegia. Proiekzioa hainbat puntutan gelditzen zen, eta orduan ikusleak botoietariko bat sakatu behar zuen. Boto gehien zituen aukerak, filmaren ibilbidea definitzen zuen. Animaziozko lehen filme interaktiboa da. Gaur egungo bideojokoetan giltzarri den QuickTime Event kontzeptuaren asmatzailea da. Horrela, zinematika sekuentzietan oinarritzen da, eta sekuentzia bakoitzaren bukaeran bi aukera agertzen dira pantailan. Orduan, ikusleak azkartasunez eta une zehatzean erreakzionatu behar du. The chief told me to bring you down as soon as you showed up. Thanks for coming, Sid. I'm Benson. Inplikazio moralak dituen lehen esperientzia interaktiboa da.
Blade Runner filma inspirazio bezala hartuz, ikuslearen helburua gizakiak hil eta ordezkatzen dituzten androideak identifikatzea da. Horretarako, susmagarriak interrogatu behar dira, eta euren aurpegi espresio eta hitzetan gezurra bilatu. Pantaila urdinaren teknika erabiliz, benetako aktoreak ondo digitaletan txertatuak erabili zituen lehen adibidetarikoa da. Point and click abenturen mekanikan oinarrituz, inpaktu psikologikoa sortzea da bere helburua. Eta horretarako biolentziaz beteriko irudiak erabiltzen ditu. Aktore ospetsuak izan zituen lehen filme interaktiboa da. Bideoaren erabileran oinarritzen da guztiz, eta thriller erotikoaren generoa lantzen du. Bere helburua ikuslearen pertzepzioa kolokan jartzea da. Hori lortzeko, filma kapitulu desberdinetan banatzen da, eta kapitulu bakoitzaren amaieran test psikologikoak agertzen dira. Ikusleak bete ditzan. Eta adibide honekin iritsi gara amaierara. Oraingoz noski. Mila esker eta hurrengora arte.